Gaurkoan auster eguna ari gera ospatzen, oso egun seinalatua, garizumari hasiera ematen diogulako eta oso errito berezia egiten digulako gure liturgian, austerrea buru gainean ezartzearena. Katoliko latinoek, hau da, katolizismoaren gehiengo ikaragarri handi batek, ospatzen dugu asteazkenez. Baino katoliko orientalek eta baita ere ortodoxoek ospatzen dute astelenez. Eta gainera kalendario ezberdina segitzen dutenez, guk Gregorianoa segitzen dugu eta Julianoa normalen egun ezberdinetan izaten da. Paskoa ezberdin tokatzen baita. Esate baterako aurten hilabete berandugo ospatuko due austerreguna, haiek astelenez, eta gero Paskoa. Eta gaurko errito honek bere jatorria du Biblian. Israel herrian nolabait ere penitentzia eta damua adierazteko erabiltzen zen austerrea. Zakukiz jazten ziren eta hautsa austerrea buru gainean botatzen zuten. Eta baita ere arpegia desitxuratu eta modu hortan adierazten zen damua. Gero, Elizaren hasieran, nahiko hasieran, kristotasunaren hasieran, baita ere penitentzia publikotan, pentsatu behar dugu, konfesioa beti izan du dela pribatua eta sekretua, baino garai baten penitentziak publikoki egiten zirela. Eta penitentzia publikotan agertzen zen baita ere zakukiz jaztea eta buru gainean austerrea botatzea. Gero, 11. mendetik aurrera, errito hau modu esan genezake ofizialean, batez ere garizumari hasiera emateko erabiltzen hasi zela. Eta gero zabaldu zen Eliza osora, esan genezake. Austerreak baditu bi esan nahi. Alde batetik, esan bezala damua, penitentzia adierazten du. Eta bestetikan ere gogorazten digu ez gerala ezer. Eta hauts zera eta hauts bihurtuko zera. Nola baitere gogorazten digu gure bizia ez dela beti erekoa. Baizik eta mundu hontako ibilbidea mugatua dela. Eta nahi nuke, gaurkoan, austerreguna nola esaten den, hizkuntz ezberdinetan. Nahi nuke, oain adierazi. Zenbait hizkuntzetan austerregunari nola deitzen zaio, hizkuntz bakoitzean. Eta euskeraz, esaten dugu austerre eguna. Gaztelaniaz esaten da miércoles de ceniza. Gero italieraz esaten da mercoledi de legéneri. Frantzesez esaten da mercredi de cendre. Gero inglesez esaten da Ash Wednesday. Alemanez esaten da Ascha Mittwoch. Katalanez esaten da dimecres de Sandra. Gero rumanoz esaten da mierkurea txenusi. Arabez esaten da arba aramad. Gero bulgaroz esaten da pepeliana zriada. Gero portugesez quarta-feira de cinzas. Errusieraz, esaten da, pepelnaia ezraeda. Suahiliz, jumatano ya majigu. Eta azkenik, hizkuntza, Eliza katoliko latinoaren hizkuntza ofizialena da latinez, esaten da, feria quarta cinerum, modu hontan esaten da. Eta gaurkoz hoize zan, nola baitere, konpartitu nahi nuena.